bigarren urtea da, elkarren ipuia eta ilustrazio lehiaketa antolatzen duguna, eta horten Joseanen ipuia erabili dugu, ume ipuia eman, eta beraiek ilustrazioak egin ditzaten, ez? Eta beste alde batetik, Eider Eibarren ilustrazio bat ere eman diegu helduenei, zarrenei, eta Eider Eibarrek egindako ilustrazio horrekin umeek ipui bat idatzi behartzen duten, justo kontrako ariketa. Eta, egia esan gauza argumentatzeko, ipui eta ilustrazio lehiaketan gero erantzuna jasotzen ditugu jendearenak, eta ipui hau asko gustatu zaie, eskoletatik eta jaso ditugu, eta asko gustatu zaie, hori historio barregarria zelako, eta esaten zigutan, eta oso gustura irakurri dute. Ni datutara jungo naiz, pasadizkizue paperean eta, baina, aurten urtetik urtera, elkarrekin eta ilustrazio lehiaketan, erantzun asko handiagoa jasotzen ari gara. Geroz eta lan gehiago jasotzen ditugu, eta hor pasadizkizue datuak, baina aurten adibidez ilustrazioetan 4.318 ilustrazio jaso ditugu Euskal Herri guztitik. Eta ipuiak 456 ipui jaso ditugu. Guztira, 4.764 lan. Pila badera. Gero hori denak baloratu eta ipuiak irakurri eta ilustrazioa begiratu, baina oso pozik gaude urtetik urtera, geroz eta gehiago jasotzen ari garako. Komentario txiki bat egingo dizuet, ilustrazioetan epaimaila bildu zen, umeek egindako ilustrazioak epaitzeko, eta azpimarratu nahi izan zuten gehien bat, amailakoen edo txikienen maila ona komentatzeko. Oso lan ona jaso ditugu txikienen artean, indarra handiko lanak dira, eta ipuian ageri diren elementuak oso irudikatzen dituztenak. B mailan esan, beraiek komentatzen dute epaimailekoek, piktorikotasun handiko lanak eta konposizio zaindua dutenak jaso ditugula, eta C mailakoak berriz helduenenak teknikoki dira oso ondo landua. Orokorrean, ilustrazioetan esan, orokorrean, jaso ditugun ilustrazio guztiak oso maila honekoak direla, urtero egia esan, harrituta behatzen gara. Umeek aurkezten dituzten lanak ze maila honekoak diren. Pasatzen gara, ipuietara, hauek jaso ditugun ipuiak Eider Eibar ilustratzaileak egindako ilustrazioan oinarritutakoak dira, eta, ikusiko duzu hor datuan, ipuiak iaz, baina gutxiago jaso ditugu, urtetik urtera gutxiago jasotzen ditugu, eta arrazoi bat bada. Lehenengo urtean, eskoletatik klase gelako ipui guztiak bidaltzen zizkiguten irakasle, 30 ipui egiten zituzten eta guztiak bidali zizkiguten. Eta aurreko urtean eta urten batez ere insistitu dugu gehiago aukeraketa bat egin zezaten irakasleek eta 2 edo 3 ipui bidaltzea gela bakoitzetik. Horregatik jaitsi da datua. Iaz oraindik jaso izan genituen gela batzuetatik ipui guztiak, baina aurten jaso ditugu aukeratuak. Insistitu genuen asko eta horregatik jaitsi da. Zeberoz ikusi ditugu datuak eta eskola beretatik bidali dituzte. Eta, epaimaiak ere nabarmendu nahi izan du ipuietan ere, txikienen artean, nabarmen maila oso ona jaso dugula. Helduetan ere maila politia jaso da, baina txikienen mailak harritu ditu epaileak. Hori komentatzeko, eta, hor jarri dizkizuet, irabazleak zeintzuk izan diren, maila bakoitzean, bai ilustrazioetan eta bai ipuietan, eta, ikusiko dizu, Euskal Herri guztia joan dira sariak, eta oso pozik gaude horregatik, baditugu Nafarrak, Donostiarrak, Hernanikoak, Hendaia, Ezkio Itxaso, Arrigorriagara, Gasteiza, Iruña, Lizarra, oso banatuta geratu dira sariak, eta horregatik ere oso pozik gaude. Berezitasun moduan komentatzeko, iaz aurten irabazi duen Aitor Serbier azkaineko mutil batek, iaz ere jaso zuen beste sari bat, aurten lehenengo saria irabazi du bere mailan, eta iaz bigarren saria irabazi zuen. Gero bada Paulo Albizua ere bai, orain 2 urte ere saritua izan zana, aurten jaso du A mailan lehenengo saria, eta orain 2 urte B mailan, parte hartzen zuen mailan, bigarren saria jaso zuen. Eta gero beste berezitasun bat ere izan dugu, eta da, ipuietan Paulo Albizuak saria jaso du, lehenengo saria jaso du, eta, bigarren saria jaso du barkatu, eta, esan ondo esango, berriz hasiko nuen. Paulo Albizuak jaso du ipuietan bigarren saria, eta horren aizpak, bere aizpak,
Arrebak jaso du ilustrazioetan lehenengo saria. Kuriosoa da, ze ilustrazioen eta ipuien epaimaia ezberdina da. Ilustrazioan dijoaz alde batetik, 4.000 eta piko ilustrazio juntzian alde batetik, eta 400 eta piko ipuin juntzian beste aldetik. Eta epaimaia ezberdinak erabaki du, Anai Arrebak sarituak izan dira. Eta gure harritu eta gatu ginen, ikusi denun da, etxe berdineko telefono da. Bai, harritu eta gatu ginen, beste gabe, kuriosidade moduan komentatzeko. Esan oso pozik gaudela jasotako lanekin, eta eskerrak eman nahi dizkiogula, bai umei eta bai parte hartu duten eskola eta haur guztiei. Eta, beraien lanak, Donostia Kulturarekin elkarlanean, Aieteko kulturretxean izango dira ikusgai, ekainaren 5-etik uztailaren 5 arte, eta ikak.comen ere webgunean ere gaur bertan jasoko ditugu irabazleen lanak, eta han ikusian izango dira. Eta, besterik gabe. Bihar saria... Bihar egia da, sari banaketa, egia da. Bihar eguerdiko 12etan sari banaketa izango dugu hemen. Donostiko libururen honetan, eta danak ume guztiak esarituak izan dire guztiak konfirmatu digute etorriko dela, eta festa polita izango da, bai, guztua. Gure artean, baina ilusio izugarri egiten dira. Guri ere bai, baina ateratzen dira poz-pozik, sariekin da, bai. Guztua, polita izaten da. Mi eskerran etortzagatik, da, ezagutu. Nola izaten da?